Bueno, Koldo, zu Afrikan egona zara, lanean, zer dela eta sortu zaizun grin hori Afrikara joateko lanera? Bueno, nik Tomasi entzundan behar asko zeola. Esatezian, bilera batzuk aurreako urtetan ite inuzten. Ni modu handik ez dut izan, baina zaletasuna beti izan dut. Beti izan dut, ezin du nahi launtzeko zea hoi beti izan dut. Eta honekean nola arrastezun behar handia zeola, ni modu izan nunen saiatu nintzen juteko. Eta hango lan egoera etzen berdina izango ez, bai materialetik eta bai denen aldetik segurtasuna dena erabat ezberdina izango da ez? Desberdina gaurko unen bai, baina nik ezautu izan duet txikitan. Txikitan guk ez genuzten oaingo erreztasunak. Da, hoi beti bizi izan duet ezin hoi txikitako zea hoi, oroizpena hoik dauzket. Da, bueno, ne etxean hoi sorpresa handik zehatu. Hainbat proiektu ere egin dituzue bertan, gehiemat umeak eskolarizatzearena ez? Bai, hori da proiektu zahar bat, ja. Aspalditik datorren proiektu bat. 2005 bat ume eskolarizatzen saiatzen gera, bailara luze bat da, 58 kilometroko bailara bat, 18 bat auzo edo herritxo daude eta horko umeek eskolarizatzen saiatzen ari gara. Baina da proiektu bat, ja, orain dela 15 bat urte hasi zen eta gaur egun esan diteke bailara hortako haurtxo edo neskatila mutiko guztiek ja ikastolara joeten direla. Orain ura pasatzen ari zarete, hau da proiektu berria ez, hemen eskainiko duzuena maiatzaren 17ko hitzaldi txiki horretan. Hoi da. Udaren proiektua izan du da, bueno, eskolak zentralizatu egin ziren Kapiri izeneko herriskatxo batean, eta herriskatxo hortan etzeon udik herrian bertan, ezta? 2 kilometrotara joan behar izate ziren bertako batipat andreak, emakumeek eta neskatila mutikok hurbila. Ikusi genuen handikan 8 kilometro bat zeola, katarata bat, urjausi bat, eta urjausi hartatikan hasi ginen neurketak egiten juntzan urtean, hau da 2009an, eta juntzan urterako 2010erako proiektua egin genuen. Eamatie uda urjauzi hortatikan herri hortara. Gu hemengo bizi egoerarekin ohituta gaude, baina erabat ezberdina izango da ez? Azelu ze pixka bat nola bizi diran lanean eta bar, nondik jaten dute? Begira, baserritarra dira esate baterako, ez da? Lurretik bizi dira, baina lurra lantzeko ezer gutxi dakate. Ezer gutxi. Gero urtean 6 hilabete ebila egiten du, eta garai hortan, hartoa eta babarruna indobabia eta sartzen saiatzen dira, eta hori lantzeko tresnarik ez du aurkitzen. Orduan, nik aspalditik pentsatuta neukan eta horrela saiatu izan dugu bera, bialdu ditugu azken 15-20 urte honetan 50.000 atxur. Orduen auzolanean egin dute, hemen auzolan esaten dugu, han salongo esaten zaio, auzolanean egin dute baita ere 8 kilometroko kanal hori. Andra gizonak, gizoneskok eta emakumek, pilek. Eta horren ordaingarri bezala eskaini diegu bakoitzari atxur bana.